Kaixo, gaur saio berezia daukagu Kafe Luiar sariak banatu berri ditugu eta aurtengo edizioak eman duenaren berri zehatza emango dizuegu. Palmaresa, irabazi duten lanen nondik norakoak eta urtero ematen dugun merezimendu saria jaso dutenekin ere egongo gara. Inoiz baino sari bereziagoa, guretzat Luiar sortu zutenek jaso baitute. Hemen hasi zen guztia, hemen Donostiako erdiguneko kale honetan eman zituen lehen urratsak. Luiarrek duela 50 urte. Guretzat izugarri atsegine da. Orduan egin gendun lan txori, nola jundan, azitzen, ugaltzen eta zabaltzen Euskal Herri osoan. Esan beharrik ez dago, edo eluke beharrik egon behar, baina gogoratu Kafe Luiar sariek euskaraz egindako divulgazioa aitortzen dutela. Hortaz, gaurko saioan meta divulgazioa egingo dugula esan daiteke. Divulgatzaileak beste divulgatzaile batzuek egindako divulgazioa divulgatzen. Ongi etorri Teknopolisera. Arratsaldeon. Eta ongi etorri Kafe Luiar sarien banaketa ekitaldira. Mundu guztia astindu eta eraldatu duen 2 urteko pandemiaren ostean 2022ko Kafe Luiar sariek normaltasunerako bidea hartu dute. Zientzia eta irudimena etorkizuneko giltza lelopean ekitaldian 2021ko euskarazko zientzia lanik onenak saritu zituzten. Kafe Luiar sarien helburua zientziaren eta teknologiaren arloko gaien eta ikerketen euskarazko divulgazioa, kazetaritza eta gizarteratzea bultzatzea, saritzea eta aitortzea da. Ikusten dena da, Luiarrek azkenean bere bidea indula eta badagoela masa kritiko bat. Garai baten baziren artikulu gutxi batzuk oso onak eta beste batzuk oso txarrak, eta gaur egun bataz besteko maila oso txukuna da. Gero, estiloak badaude, eta baina ikusten da, hori, masa bat badagoela eta Euskal Herria euskalduntzen ari dela eta hori sumatzen da. 2022ko sari banaketa hau gainera berezia da antolatzaileentzat. Luiarrek 50 urte bete ditu aurten, ospakizun urtea, eta orain dela 50 urte zientzia eta euskara uztartzeko ausardia eta ikuspegia izan zuten haiek ere gogora ekartzeko, eta batez ere 50 urte aurrerago ere euskara, zientzia eta bertzelako disiplinak ere non ikusi nahi ditugun gogo eta egiteko urte emankorra izanen da Luiarrentzat 2022 hau. Sari banaketara euskal gizartearen ordezkaritza zabala gerturatu zen. Lehen saridunen artean, ia desagerturik dagoen animalia bati buruzko tesia egin duen zientzialari bat ere izan zen. Amaiur Esnaolak irabazi zuen doktore tesian oinarritutako divulgazio artikulu onenaren saria. Gaueko bake frenetikoan dantzan segidezan divulgazio artikuluaren abiapuntua da Euskal Herrian galtzorian dagoen animaliatxo bati buruzko doktore tesi bat. Pirinioetako mutur luze edo ur satorra izan da Amaiur Esnaolaren ikerketa gaia. Eta babestua izateko hari buruzko ezagutza sortzea tesiaren helburua. Izan ere, ur satorraren izaera gautarrak eta ieskorrak ez du errazten haren ikerketa. Muturluze animali oso txikitxoa da, gautarra, erreketan bizi da,
satorran familikoa, ez da oso animalia ponpoxoa esango dugu, hartza izan daiteken bezala edo beste animali batzuk izan daitezken bezala. Orduan, pixkat alboratuta edukidegula esan genezake. Bere habitatean ikustea zaila denez, harrapatu egin behar izaten da ikertu ahal izateko. Hau da, ibaietan trampak jarri behar dira. Kaxa berezi bat erabiltzen da. Badu inbutu moduko sarrera bat, gerora harrapakina irtetea zailtzen duena, eta telazko mauka luze bat. Telazko manga horrek bermatzen diguna da animalia hotzez ez hiltzea. Hau da, bai uretan bizi da, eta baina gelditzen den momentuan lehorra mantendu behar da, bestela hoztu eta hil egiten dira. Orduan manga horrek bermatzen du animalia trampan erori dagoen bitartean lehortzeko aukera eukiko dula. Harrapaketa lanek animaliei irrati transmisoreak jartzea albideratu dute. Eta horri esker jakin dute ikertzaileek muturluzeek habitata nola erabiltzen duten. Bestetik, dieta ere aztertu dute, eta horretarako gorotzetan zein harrapakin ondar zeuden aztertu dute. Lan horien ondorio nagusia izan da, ibaietako ur lasterrak ezinbesteko direla ur satorraren biziraupenerako. Irrati telemetria lanak habitataren erabilera aztertzeko egin unarak erakutsi zigun urlasterretan pasatzen dula denbora gehien. Gaueko aktibidadean denborarik gehiena, naiz eta urlaster eskuragarritasun gehiago edo gutxiago eduki, urlasterrak erabiltzen dituela. Eta bestalde ikusi dugu dieta nolabait urlaster horien erabilerara mugatzen duela. Gure ibaietan oraindik bizirik dirauen harribitxi txiki bat da, Irinioetako muturluzea, eta besteak beste, Amaiur esnaolaren lanari esker, orain ezagutzen da zer habitat babestu behar diren ugaztun txiki horren biziraupena bermatzeko. Tira, beste komunikabide batzuek ere egiten dute kultura zientifikoa edatzeko alegina. Eta haien bidez gizarteratutako lanek ere merezi dute aitortza. Hala, zientzia kazetaritza lanen artean, iazko ekainean Geuria aldizkarian argitaratu zen erreportaje bat aukeratu du epaimaiak. Epaimaiaren esanean lana aberatsa eta kalitate onekoa da, irudiz eta lekukotasunez ondo hornitua dago, eta kontatzen dena tokikoa bada ere, beste leku batzuetarako eredu izan daitekez. Izenburua, Etxerreko putzua eta Ego Uribeko uren altxorrak ezakit ongi esan dudan, eta egileak kasu honetan egileak Jon Bilapun Arbide, Jon Goikouria Larrabeiti eta Maider Ibañez Espinosa. Bueno, eskerrik asko Kafe Luiar sariei, eskerrik asko Luiarri eta zorionak, 50 urte betetzeagatik. Benetan sinisten dut, zerbaitek salbatuko baldin bagaitu beste gauza askoren artean kazetaritza dela. Kazetaritza egitean hobeto bizi gara, denok hobeto biziko gara, eta uste dut zientziarekin batera eskua manda historian bide handia egin du, bide luzea egin du, eta egiten jarraituko duela. Ez dakit nola edo non egongo garen, baina uste dut kazetaritzak bidea egiten jarraitu behar duela. Hau esan du epaimaiak hautatutako lanari buruz. Ez da ohiko gaia eta alde horretatik nabarmentzekoa da egileak auzia plazaratu nahi izatea. Gainera, artikuluaren narratiba oso originala da. Irakurlearen arreta deitzen duena hizkuntza eta estilo egokian dago idatzia. Irudiak propio sortuak dira eta horrek ere balioa gehitzen dio lanari. Artikuluaren izenburua emakumeen libidoaren eriotza, epaiketa garaia eta egilea Ane Portillo Blanco. Beretzat dira 2.000 euroko saria Imanol Andonegi Mendizabalen eskultura eta urtebeteko harpidetza Eluiar aldizkarira. Ane Portillo Blancok biokimika eta biologia molekularra ikasi zuen. Hasieratik argi zeukan irakasle izan nahi zuela, baina bidean ikerketa deskubritu zuen. Orain doktore tesia egiten ari da STEM hezkuntzaren inguruan. Kafe Luiar saria eskuratu du dagoeneko, atariko proba ere gaindituko aldu.
Emakumeen libidoaren heriotza epaitu duzu zure artikuluan. Nor da salatua? Salatua da antisorgailua, hormona bidezko antisorgailuak eta zehatzago aho bidezko antisorgailuak, pirulak. Eta zer dakigu hildakoari buruz? Hildakoa da libidoa. Ez dago beti hilda, pertsonaren edo emakumearen arabera hilda, kaltetu edo biziri jarraitzen du, baina hori da gure hildako edo biktima. Zer dio epaimaiak? Pilulak libidoa hildu? Nire iritzia baiezkoa da. Ez kasu guztietan, azkenean emakume bakoitza edo pertsona bakoitza ezberdina da, eta orduan eragin bat edo beste izan dezake, baina nik uste lotura bat badagoela, eta artikulu batzuetan bai ikusten da. Ja, azkenean libidoa hain da sentimendu multifaktoriala, bakarrik aztertzea pirulek duten eragina oso zaila dela. Baina, nik ikusita zein den oinarri biokimikoa edo, nik logikoa ikusten dut nolabaiteko lotura bat egotea. Aho bidezko antisorgailuek aurrekari penal asko dituzte. Delitu hau berriz ikertu gabe zegoen? Ez da ikertu gabe dagoela, baina oso gutxi ikertu da. Nahiko gai eskutua denez, edo lotxa ematen duen esanen inguruan hitz egitea, baita ere oso gutxi ikertu da. Emakumeen sexu desira tabu bat da oraindik gizartean? Bai, gero ez da gutxiago. Orokorrean, sexuarekin lotutako gaiak tabu gaiak izan dira urte askotan zehar, baina gainera emakumeen sexu desioa gehiago eskutatu da. Azkenen urteetan bai, borrokatzen ari dela hori azaleratzeko eta normalizatzeko, baina zaila da, eta lotxa handia ematen du horren inguruan hitz egitea, are gehiago arazoak dituzunean eta medikuanera joatea eta esatea sexu desio arazoak dituzula. Froga berriak lortzen direnean epaiketa errepikatu beharko da? Nik uste baiet. Ikerketa gehiago daudenean, emaitza gehiago ditugunean, nik uste mai gainean jarri behar den gai bat delako, azkenean, haurdunaldi arrisku gabeko sexu harremanak izateko hartzen dugun horrek, sexu harremanak izateko gogoa hiltzen badu, ze zentzu dauka horrek, ez dauka inolako zentzurik, eta igual, birmoldatu behar da, edo, konponbide bat bilatu. Zer egiten du biokimikari batek ingeniaritza fakultatearen atarian? Ingeniaritza ez. Hezkuntza ikerketa, zientzien hezkuntza ikerketa. Hemen daude nire tesiko bi zuzendariak, eta orduan ni hemen nago, baina nik ingenieritzarekin ez daukat inolako loturarik, ez dakite zer gaiaren inguruan. Hemen nago bakarrik bulegoa hemen dagoelako. Eta zeri buruzkoa da zure doktore tesia? STEM hezkuntzari buruz da. STEM proiektuak sortuz bigarren hezkuntzarako, irakasleei bizitza errazteko, ikasleei proiektu berriak eramateko, eta zientzia hezkuntza hobetzen saiatzeko edo. Divulgazioan ere aritzen zara, ezta? Bai, Instagrameko eta Twitterreko kontuak ditugu, divulgazio egiten dugu bai euskeraz baita gaztelaniaz era. Saiatzen gara humorearekin lotzen edo modu arin batean gauzaka azaltzen, eta gero erderaz badaukagu podcast bat. Egia ala gezurra, faktore biokimikoek soilik eragiten diote libidoari. Ez, gezurra. Testosterona gizonezkoek bakarrik sortzen dute. Gezurra. Pilularen erabilera horriarekin soineko bat egin dezakezu. Egia. Eta gure ohiko galderari utxik ez egiteko nola esaten da tungsteno ala wolfram? Ez dakit. Wolfram noski. Bale. Alere zorionak atariko proba gainditu duzu. Eskerrik asko. Lehen sektoreko ikerketa eta haren gizarteratzea bultzatzeko asmoz, Kafe Luiar sarietan arlo honetako lan onena ere saritzen da. Neiker saria da, eta aurtengoa Fatima Bila Gonzalezek jaso du, zer diotxo sagarrak jogurtari artikuluaren gatik. Beste barik mil esker, eta bueltan ikusiko gara, maiatzen amaieran. Oso handi bat. Berak lan egiten duen Massachusettseko Teknologia Institututik adierazi du bere eskerrona. Gai zientifiko batetik abiatuta sorkuntza lan erakargarria proposatzea da Kafe Luiarrek banatzen duen sorkuntza bekaren helburua. 2022ko edizioan irabazlea Arantzazu Luzarraga Iturrioz izan da, ostutako paisaiak, antropozenoaren aztarnak euskal kostaldean lanarekin. Bekak urtebetean proiektuak garatzeko aukera eta baliabideak ematen ditu. Horren adierazle dira aurreko urteko sorkuntza bekaren irabazleek egindako lanak.
Itxaso Navarrok informatikako kode bitarra musika bihurtzeko sistema asmatu du. Hori izan da Kafe Luiar sorkuntza beka irabazi ondoren izan duen egitekoa. Gaur egungo gizarteak etorkizunerako utziko dituen aztarnei buruz hausnartu ondoren eta sortzen den informazioaren 80% espama dela egiaztatuta, ondorioztatu zuen etorkizuneko gure aztarnak espama izango direla ziurrenik. Baldin bat nahi dute nolakoak ginen eta juten badira gure datuetara, portzondaiagatik hartuko dutela espama. Bakarrik horregatik erabili dut espama. Musikaria denez, musikaren alorretik egin nahi izan du bere ekarpen artistikoa, eta musika bihurtu ditu bere ordenagailuan jasotako spam batzuk. Navarroren arabera, ikertzaileek iraganeko aztarnak beren egungo ikuspuntutik interpretatzen dituzte. Beraz, gaur egun musika egiteko orduan mendebaldeko harmoniaren arauak nagusi direnez, kode bitarra dezifratu eta musika bihurtzeko arau horietan oinarritu da. Horregatik, espametan oinarritutako partiturak interpretatzean sortzen den musika ez zaigu arraroa edo desatsegina egiten. Erreportaje honekin batera doan musika da Navarroren sorkuntzetako bat. Uste nun zer superarraro izango zala entzuteko. Baina, konturatu nintzen, erabiltzen ari naizen soinuak direla ezagutzen ditugun notak, do, re, mi, fa, sol, la, si. Orduan, gu oso ohituta gaude soinu horietara, nota horietara, gure belarria ohituta dago, soinu horiekin ez egera, musika guztia, soinu nota horiekin konposatuta dago, beraz ez da hain arraroa. Guztira 11 partitura sortu ditu beste hainbeste iruditatik abiatuta. Guztiak, ausaz aukeratu zituen bere ordenagailuan sartutako spam guztien artetik. Hainbat musikari eta musika talderen lankidetzari esker, kiwi frigituak gaztetzeko metodo bat edo hatz txikiaren tamaina izeneko piezak grabatu ditu, eta gaur egungo naiz etorkizuneko musikazaleek interneten entzun ahal izango dituzte. Nola marraztu edo nola bisualizatu lurraldea gaur egungo tekniketatik abiatuta eta gaur egungo datuetatik abiatuta. Egin beharreko ariketa zen, ze gai erakutsi nahi genituen, ze gairi buruz hitz egin nahi genuen. Adibidez, nola azaltzen duen orografiak lurraldea eta ze forma hartzen duten hiriek. Eta forma asko ikusi ditugu. Eta forma guzti horietan mugitzen gara modu desberdinaz. Adibidez, oinez, kotxez, garraio publikoan, inkluso hegazkinez. Eta garraio bakoitza lotu dugu gai desberdin batekin. Eta hemen adibidez, oinezkoen mugikortasuna lotu dugu naturaren gertutasunarekin. Eta hortarako erabili dugu Gasteizko eraztun berdea. Garraio publikoa aztertu dugu Donostian. Ordan ikusi daiteke nola segunda ze puntutatik astentzeran kontatzen leku batzuk oso ondo lotuta daude garraio publiko, eta beraz isokrona edo mapa hori 30 minututan iritsi zaitezkeen azalera hori oso handia den eta beste batzuetan oso txikia. Horrek ere, pentsarazi egin beharko liguke, ze zerbitzu ezberdinak dituzten auzo batzuek, ez? Auzo batzuetatik oso garraio publiko zerbitzu ona eduki dezakezu, beste batzuetatik txara. Eta helburua zen errealitate horiek mapa batean islatzea. Kotxea, adibidez, lotu dugu kotxetik ikusten den paisaiarekin. Eta hor erabili ditugu bi eskala desberdin, bat Berastegin eta bestea Bilbon. Garbi genuen eskalazkenean, Euskal Herriko eskala genuela buruan, ez? Orduan, datuen formatua, datuen tamaina, nun bilatu, nik uste hori izan dela proiekzioak, nik uste hori izan dela zailtasun tekniko nagusia. Kafe Luiar merezimendu sariarekin amaituko dugu sari banaketa. Luiar Fundazioaren patronatuak ematen du eta sari honen helburua da euskararen normalizazioan eta zientzia eta teknologiaren divulgazioan nabarmendu diren pertsonak omentzea. Aurten Luiarren 50.
urteurrena izanik patronatuak Elhuyarren sortzaileei egin die aitortza hori. Garai hartan, euskeraz, terminologi oso gutxi zegoen, eta gu nola ingeniero ikasten eginen, eta gai asko ikuitze egin ginen, baina euskeraz etxegoan erraztasunik bat erabiltzeko. Orduan hasi ginen, pixkoa fitxak egiten, gero gure eztabaida txiki egiten duen larunbat arratsaldetan, eta pixkana hasi ginen artikulu egiten. Artikulu egin revistak osatzen, eta arpideuna izabaldu, zola hasi ginen. Gogoan dut, ilunabar batean, nire logelan, nola sortu nuen logoa. Nire ustez, hizkuntzaren modernizazioa, hizkuntzaren elaborazio terminologiko, sinaptiko eta estilistikoa izan da Elhuyarren ekarpenik handiena. Eta horren oinarrian dagoen kontzeptua intertranslatability da. Hau da, elkar itzulgarritasuna. Ingelesez, frantsesez, gaztelaniaz, alemanez esaten den hori euskeraz esan ahal izateko egin behar dian elaborazioak egitea. Horretarako zer egin du? Besteen artean testu liburua sortu ditu, hiztegiak sortu ditu, terminologia bankuak sortu ditu, eta jendea prestatu du. Jendea prestatzea beste guztia bezain importantea da, Elhuyarrek dakiden neurrian, era duinean egin du. Nire kasuan esan behar dut, erakutsi baino asko ikasi nuela ni garai hartan nire lankidekin eta nire lagunekin, ez? Ni irakasle izan naiz, bizitza osoan. Orduan, klase eman izateko, liburuak idatzi izateko, sortu behar zen hiztegia, baita ere esamoldeak. Guretzako baita ere, ni behintzat bizi izan dut hori baita ere, oportunidade bezala, gauzak sortu izateko, behaz ni oso eskertuta nago. Hasieran, hain dela 50 urte, gehienez dozena bat juntatzen hasi ginen, Zirkulo San Ignacio zean Donostian, jendea gero eta gehiago profesionalizatzen hasi zen, plantilla zabaldu egin zen, hasieran amateurismo utza zena, gero lanbide ere gertatu zen, ni neuk esaterateko 19-20 urte egin nituen plantillan, eta hor bere biziko edapena ikusi genuen, eta azkenean plantilla 80 pertsonaino ailatu zen, edo edatu da, emendatu da. Eta, horren bezaz postaikoa da. Aldaketa izugarri izango dira. Baina hori historian zehar beti hori gertatu da. Hemen planteatu egin behar dugula euskaldunik gabe ez dago etorkizuna. Eta denon artean sortu zare bat, zaretu, eta azkenean lortuko dugu. Hortarako behar dugu proiektu bat, amankomuna. Zientzia eta euskara uztartzea garai batean garrantzitsua baldin bazan, orain ere garrantzi berekoa da. Txakurra mingainatea eta bezala korrika, ezin iritsirik. Horaxe ibiltzen gara gu ere, gauzak aurrera doaz, eta euskara dator oso egoera txarretik asko aurreratu dugu, baina beti zerbaiten faltan esango nuke nik, Elhuyarren lana izugarri izan da, eta hasi ginenok hazia ipini genuen, baina geroztik gauzak asko hazi dira, ez genuen sekula segurazko amestuko ontara iritsiko ginenik. Imanol Landonegik K. Elhuyar sarietarako sortutako eskulturak esku artean familia argazkiarekin amaitu zen ekitaldia.
Eluiarren 50. urteurrena ahotan hartuta, azken 5 hamarkadetako ibilbideari begiratzeko parada eman zuen sari banaketak. Baita, etorkizunean etorriko denari buruz hausnartzeko aukera ere. Bizirik jarrai dezala euskarazko zientzia divulgazioak eta saritu dezagun beste hainbeste urtez. Datorren astean energiaz beteta itzuliko gara, zentzu zabalean. Beste mundu bat posible dela erakutsiko dizuegu, energiaz ari garela ere bai. Gutxiago gastatzeko edo jatorri garbia eta berriztagarria duten energien aldeko apustua egiteko aholkuak emango dizkizuegu. Energia berriztagarriak adeitsuagoak dira ingurumenarekin eta gainera independentzia energetikoa ematen digute. Ekoitzi eta kontsumitu tokian bertan egin ditzakegu. Merkatuan dauden aukera ezberdinen alde onak eta txarrak azalduko ditugu eta adibide praktikoak eta esperientzia pertsonalak erakutsiko ditugu. Hau da ikusi daiteken bero bomba eta ur beroa metatzeko depositoa. Eta hemen azpian daukaguna da sondeo bat. Horrek zer nahi du, 150 metrotara bajatzen den bi odi ditugula. Odi batetik ura joaten da sistematik eta bestetik makinera etortzen da. Beitu etorri erakutsiko dizuet non dagoen tresna. Hau da aerotermia, aparagailu bakarra. Tunelaren amaieran argia dago, datorren astera arte, agur!